Palestinan egiten ari diren sarraski eta genozidio horren aurkako ekintza bat egin dugu, eta zergatik gobernuko delegazioan hauek nolapait bultzatu behar dutelako Espainiako gobernua neurriak hartzera. Ez, Hagako justizia auzitegiak argi eta garbi esan du genozidioa ekidin behar dela, bukatu behar duela, eta nolapaiteko ardura utzi du estatuetan, gobernuetan, bai? Orduan, guk gure gobernuari edo gure agintzen digutenei esaten diegu genozidio hau geldiarazteko egin dezaketela hitzak baino gehiago, ekintzak egin behar dituztela, eta hau bukatu behar duela. Buena!